Gai hau ekarri nahi izan dugu mugaz gaindiko ikastaroetara, hain zuzen ere uste dugulako garaiko erronka politiko, sozial, kultural, ekonomiko badela, eta mugaz gaindiko mintegiak ahalbidetzen digu ere Euskal Herrian dauden errealitate ezberdinak ikustea, konplexutasun horretatik sakontzea gai honetan, eta azkenean horiek izan dira helburuak Euskal Herriaren lurralde ezberdinetan dauden egoerak aztertzea, baita ere gizarte ekimenetik egiten diren eta dauden esperientziak ere jasotzea, inkluso ibilbide pertsonaletatik datozenak ere bai, eta horrek pixka bat englobatzen du gure asmoa. Euskal Herria harrera herri bat izan beharko luke, eta Euskal Herria harrera herri bat integraltasun batetik begiratuta, iduritzen zait, badugula oraindik pausu batzuk eman beharra, eta bereziki eskubide guztiak izatea denontzat. Lan egiteko, bizitzeko, etxe bizitza baten eskubidea, lan egiteko eskubidea, eta beraz eskubide sozial eta politiko guztiok ukan beharko genituzke guztiak. Euskal Herria harrera herri deitutako jardunaldi antolatu dugu Wikaren baitan, hainbat disiplina uztartuz, hainbat angelu desberdin landuz, pixka bat galdezkatzeko errealitate hori, fenomeno migratorioen errealitatea, eta horren aurrean herri gisa, komunitate gisa, herritar gisa ere nola reakzionatzen aldugun, nola erantzuten aldugun ekartasunez errealitate hori. Eta horren baitan, galdezkatu nahi izan dugu ere guri burua, nazio ukatu gisa, euskara eta euskal kultura eta euskal nortasuna gutxitua izaitera bilakatu den lurralde batean, zer funtzio jokatzen alzuen euskara bezalako hizkuntza batek, bai etorkinen harreran, eta adibidez Helenak kontatu digu empatia gehiagorekin rezibitzen alginura jendea gure hizkuntzatik badakigulako, zer den zerrogarria izaitea, badakigulako, zer den gure nortasunagatik ukatua izaitea eta bar. Baina aldi berean, adibidez Ipar Euskal Herrian, euskarak estatu juridikorik ez duen lurralde batean eta biztanlegoaren 80% erdalduna den lurralde batean, nola egiten dugu gure artean bizi den jende guzi hori euskara ikasteko gogoa pizteko. Nire ponentzian bereizketa bat egin nahi izan dut atzerritar eta etorkin kontzeptuen artean, bereziki insistituz azken finean Euskal Herriak bere estatistika propioak behar dituela, eta horrek suposatzen du azken finean Euskal Herria osatzen duten 7 lurraldeak erreferentziazko lurralde kontutan hartzen baditugu, horrek izugarrizko inpaktua daukala immigrazioaren fenomenoa ulertzerako orduan, zeren azken finean inmigrante bezala konsideratuko lirateke Euskal Herritik kanpo jaio diren pertsonak eta onera bizitzera etorri direnak, eta Ipar Euskal Herriari dagokionez ikusten dugu azken finean proportziorik handiena osatua dagoela Frantziako eskualdeetatik Ipar Euskal Herria bizitzera etorri diren pertsonetaz, oroar 43% osatzen dute, eta Baiona Angelun Biarritzeko aglomerazioan 60% ere iristen dira, eta horren bidez erakutsi nahi izan dudana, azken finean etorkinak ez direla beti edo soilik eta batez ere uste direnak.